Egun ondenoi, hemen bildu gara 2016an gidabaimena euskaraz atera zuten gazte getxotarren artean 100 euroko 3 erregai txartel zozketatzeko. Eta horretarako gurekin dauzkagu Koldo Iturbe, kultura eta euskara zinegotzia, Aizea Betolaza, gaztelekuan gaudenez, bera da gaztelekuko koordinatzailea, eta Paul Uriarte. Paul Uriarte da iaz gidabaimena euskaraz atera zuen gazte getxotarra. Hemen daukagula aprobetxatuta, Paul, galderatxo bat egin nahiko nizuke. Zaila izan da euskaraz ateratzea gidabaimena, zer esango zenieke gaztei? Zaila ez da. Osea, nire ustez, osea, euskaraz niretzako errezago izan da horregatik egin dut euskaraz, eta uste dut ez gutxi daudenez, pues, gazteak motibatzen ditut hau egitera. Beraz, animatuko zenituzke, ezta? Bai. Beno ba. Gogoratu Getxoko udalak 100 euroko diru laguntza eskaintzen diela gazte getxotarrei, horretaz aparte 3 erregai txartel, eta kolaboratzen dugu herriko 6 hauteskolekin. Herriko 6 hauteskolek dute materiala euskaraz, programa informatikoak, eta abar, eta abar. Beno, ekin diezaiegun zozketari askar. Ontzi honetan sartu ditugu iaz gidabaimena euskaraz egin zuten 36 gazte getxotarren izenak. Ohar txiki bat, Paul beraren izena ere barruan dago, baina gauza garbi egin ditugula ikusi dezazuen, hemen ikusten duzue prezintoa. Orduan, lehenengo egingo duguna da prezintoa apurtu. Bat. Eta bigarren prezintoa. Bai, ezin dut. Txapiskat. Eta besterik gabe, Koldo, Aizea eta Paul hartu txartel bana eta erakutsi kamerara mesedez. Nahaztu hor, ondo. Iker Torre Navarro, da lehenengo irabazlea. Aizea, mesedez. Oso ondo, nahaztu. Paul Uriarte Rebollo, esan badugu kasualidadea da. Eta Paul, mesedez, nahaztu eta... Nagore Leon da 3. irabazlea. Bueno, zorionak 3 irabazleei, zorionak iaz gidabaimena euskaraz atera zuten gazte getxotar guztiei, eta badakizue, atzeko jesarlekua estrenatu aurretik, praktika ezazue gidabaimena euskaraz. Aio!